abenduaren 27an, PNV eta PSEek Gipuzkoarrok gure hondakinak kudeatzeko beharreztegun erraustegia egiteko beste urrats garrantzitsu bat eman dute. 14 urte dira erraustegiaren mamoa zabaltzen hasi zirela. 2011an obrak ere hasi egin zituzten eta gaur bizi ditugun bezain une larriak bizi izan genituen. Zorionez, urte haietan abiatu ziren benetako alternatibak ere. Duela ia 8 urte, ekaitzaren erdian, atezateko bilketa abian jartzeko ausardia izan zuten udal haiei, hautetxiei eta herritarrei gure eskerrak eman nahi dizkiegu. Usurbin, Hernani, Oiartzun, Oñati, Antzuola, Gorendan eta Abarri. Gure eskerra ere, gaitako beste sistema benetan ondo kontrolatuekin aurrerapen handiak lortu dituzten beste udalei. Denon artean demostratu baitegu gaitako bilketa on bat eginda posible dela erraustegirik gabe bizitzea. Eta lortu genuen proiektua gelditzea ere. Aurreko legealdian Gipuzkoako Foru Aldundia eta GHK kudeatu zuten agintariek lortu zuten erraustegia gelditzea. Gure esker ona haietiko ere. Baina PNV eta PSEek Gipuzkoako Foru Aldundian agintea hartuta biziarazi dute berriro proiektua eta urrats sendoak eta azkarrak ari dira ematen. Gaurko lizitazio erabakia dugu horietako bat. Enaiz luzatuko erraustegiaren ondorio kaltegarriez. Asko hitz egin dugu azken urteotan osasunean dituen eragin beldurgarriez. Gipuzkoako mediku taldeak lan ikaragarria egin du ondorio horiek gizarte tristuraren eta haserrearen erdian itxaropena daukagula gaur ez bada bihar erraustegi kriminalau gelditzeko. Eta horretan saiatu eta borrokatuko garela bakean eta sendo. Gaurko ekimen hau protesta ekintzea izatea nahi dugu. Gure haserrea adierazteko protesta ekintza. Errausketarik ez! Errausketarik ez! Aurrera jarraituko dugu, Gipuzkoako herritarrok erraustegi kriminalau gelditu arte.